azkenengoz, Aintzanen erailketaren ondoren, kaleak hartu genituenetik. Gaur, beste behin ere emakume bat eraila izan da Euskal Herrian. Ostiralean izan genuen emakume zestoarraren hilketaren berri. Euskal Herriko mugimendu feministatik oro har oso salatu nahi dugu biolentzia matxista eguneroko pandemia izaten dirauela jendarte honetan. Instituzioetako hitz hutsalen atzean prebentziorako politika feminista errealak behar ditugu, transbertsalak izango direnak eta hezkidetzan sakonduko dutenak. Izan ere, gizartearen erdiari eragiten dugu zuzenean, eta oso salatuko dugu ez gaudela prest gaitz hau gehiago jasateko. Borroka feministaren aldarria egiten dugu gaurkoan ere gaitz honen aurrean benetako antidoto gisa. Egunerokoan hau edatzen jarraituko dugu, txikitik handira. Sindemia garai honetan inoiz baino oztopo gehiago ditugu elkartzeko, harremantzeko eta mobilizazioetan parte hartzeko. Hala ere, mugimendu feministatik badakigu zaintza eta babesareak ezinbestekoak direla indarkeria sexistari aurre egiteko. Modu berriak bilatu behar izan ditugu harremanak zaintzeko, baina inoiz ez dugu indarkeriaren aurka borroka egiteko indarra galdu. Horregatik, beste behin kaleak hartzeko deia egiten dugu. Naskatuta gaude sistematikoki erasotuak eta irailak izateaz. Indarkeria sexistari aurre egiteko, hau lehen mailako arazo politikotzat hartua izan dadin eskatzen dugu. Jarrera konplizeak alboratu eta bizigaren jendartaren antolaketa sexistari aurre egiteko benetako neurriak behingoz har daitezela exijitzen dugu. Instituzioei zein herritarrei. Honekin batera, autodefentsa feministarako aldarria egiten dugu. Gure bizitzak direlako jokoan daudenak. Eta bizitzaren aldeko apustu erradikala egiten dugulako. Feministok erantzuteko prest gaude. Martxan jarraituko dugu, elkarrekin borrokan, denak aski izan arte. Erailketa matxistarik ez, aski da. Erasoen aurrean autodefentsa feminista.